aste berri bat aurretik, Txorienen eta Zigor eta Patriziak, bi errezta goxo ingo ditugu. Neria Zigor, ez dakit, errezta baten barruan bi dauz. Zalde bat edik ingo ditut kremak, krepak, barkatu, eta bestalde ingot txokolate krema bat. Gero danak bilduko ditut, eta horrekin tarta bat ingot. A ber, krepak ez ditu jan behar normal? Ez, krepa, krema, eta holako bat, tartatxo bat. Erreztan esaten dau, minimo 20 geruza, bost ataratzen bajaku, be? Gu, posik. Hori bero janik berda, Bai, tartaltua da, orduan, beste aukera bade bai, krepak eta txokolate krema, krepa horrekin bete, kiribildu eta holako krepak betikuak egin. Nik hori ingot, eta zuk? Nik txokolate katilutxo batzut. Ingo lako krema bat, txokolate krema bat, otzean gero jatekoa, eta lagungarri moduan, goiararik ez daukagula, gaieta bat. Gaieta arrez batzuk ingo ditu, eta txokolate krema gaietekin. Oso ondo. Gaur, txokolate kontutan gabizen hontan, errezeta, holaxe. Txokolate krema itxeko txokolatia ondo txikituko. Gero azukria, arto almidoia, kakao hautza eta gatzapur bat ondo nahaziko, esne apur bat gehitxu orelodi bat ein arte, eta gutxinaka esne guztixa bota. Azkenik gorringuak eta gurina gehitxu, ondoren kasolatxo baten jarri zu ertainan loditu arte, eta gero txokolatiakin eta kafeakin nahaziko. Hori gorde ingo. Bitxartean ingo ditugu krepak. Arrautzak, gorringuak, esnea eta esnegaian nahasi, irina gehitxu eta azukriakin eta gatzpitxin batekin batera nahasi. Urrak hautzin arte bebai txikitu, nahazketa gehitxu, azkenik gurina gehitxu, ondo nahasi eta 2 orduz hori oskailuan utziko. Gero izango da krepiak kosinatzea, 45 segundo alde bakoitzetik, krepen artean txokolate krema igurtzia, bata bestian gainean jartzia eta esnegain arrotu apurtxo batekin edo urrekin zerbitzatzea gure tarta. Beraz hori da idea, krepak eta txokolate krema. Ze bomba. Izango da bomba, bai. Bai. Horretarako, hemen txaukat gopor bat, eta hemen txelehengo, izango da olako gozogile krema bat, baina, txokolatea eta kafiakin. Horretarako, lehengo, hemen txeingo duguna da. Arto almidoia. Kakao hotza eta azukrea nahasi gatzapur batekin. Barikuan egin ginen txerri masaiak, behi masaiak, bainiakin. Unguan, gazitxa, gatza, goxua, hori bebai tipikoa izaten dela, zaporeak eta altzatzeko lan apurtxo bat botatzea, beraz. Eta gero bi txokolateak nazita eramango ditu? Oski baiet, Zigor, hau da, txokolate festa. Eta hau zein gaienduko da? Nik uste dut txokolate, hau. Gainera, betxu, bi zatitxolan txokolate txurizanak aurkitu ditut gure armaixuan, eta esaut, eske horre bisak hor paketien. Botako zaube. Hori txokolatea txurixa da, ez ardua moduan. Ardo txurixa bak ez dela existitzen, ez? Zer esatu ez da zu? Zeba, nik erando, existitzen da. Bada hau. Txuria alda. Horia. Eta gorria alda. Gorria da. Eta baltza da. Baltza da. Baina, Zigor, ez morea, granati edo. Bueno, baina, iuna bada, baina, ez hori lehenean bat, sommelier bat agertu zen, esaten, txokolate txuria, ez, umeari esan ziola, zeuden botella bat esniana, eta beste bat ardo txuria. Bai. Pasa botella txuria. Eta esnia hartu zion. Zer esnea bada txuria. Egera, konparazio hori egiten badugu, ardo txuria, txakolina, berdin zait. Horiska da. Esnearekin, bai, eta gero egia da, zukolako kata batera juten zaenean, ez, ardo txuriena eta holakoa, lasto kolorea eta holakoak askotan aipatzen dira. Lastoana da, gainera? Lastoa balio du da. Horia lasto erara doana. Bai. Orduan, baina, egia da, txuri-txuria ez da, konparatuta bestearekin, noski baietz txuria badala, baina, kolore txuria hori ez da. Hori esan da, krepeak aipatu eta, ni Bretañara eramaten naute, Bretañakoa dira, krepe errezeta, Frantziako Bretaña eskualdetik datoz, galet ero deitzen zaionak, eta, guk hemen beti gozoarekin identifikatzen baditugu ere, normalean gehienak ero asko gaziak dira. Guan joan izan gara olako kreperietara ero, eta hau da, hemen aipatu izan ditu zuketan aipatrinoz, ez? Txinatarran jatetxeetako kartak bukatzen ez direnak. Galetak ero krepeak saltzen dituzten horien kartak ere, zenbat osagai ezberdin dauden hor, ikusgarria da. Daude, dozenak eta dozenak. Eta horiek,
esan dakoa, egoten da tal bat non gaziak izaten dituzun, betegarri ezberdinekin, eta horri galet deitzen zaie, eta gainera harto beltzirinarekin iten dira, galetak. Karratuak izaten die, eta... Forma ezberdina, pila bat. Hemen izan ditugu hainbat eta hainbat. Nire asko gustetan krepak egia esan. Horan, gaziak, Bueno, nik etxean ez dago, egin izan ditugu etxean inez, eta txorien hemen gendu, gazia odoloste eta zagarrarekin, barruan. Hartu betegarria, salteatu zagar bat, gero horra odolostearen betegarria eta oso kombinazio ona geratzen da, eta hori txorien egin izan du, baina hainbat eta hainbat daude, oiaskoa, barrengorriekin... Igual tipikoen izango da, urdaiazpiko egozia eta gazta, ez? Edo gehien saltzen dana? Bai. Ez, segurotu esan, gazixen artean igual gehien saltzen dana? Ostra, nik hori ez dakit ikusi duan, Urdaiazpiko eta gazta? Urdaiazpiko, krepean? Bai. Nik ez dute, nik oso tipikoa zela ez? Gazta krematxua eta izokinketua. Hori bai. Hori bai, baina egia da beste, oinezten dudan usten hau zuen. Bai. Urdaiazpiko egoziarekin bai. Da gaztakin bai. Urdaiazpiko egozia eta gazta. Horri igual kasurik enio ningo, berezietara juten nahizen, holako toki batera juten zanean, ikusten bai juzolan, ezagunak diren zaporeak ero kombinazioak esaten duzu. Hori ez. Ni pa naiz horra, badaude batzuk ez dienak arriskatzen ezer, joten direla betikoetara, eta ni, edozein jatetxetan joten naizenean, beti gustatzen zait, zerbait ezberdina, eta aldala, gomendio bat eman albadit, bertako zerbitzariak ero galdetu iten dira. Zuri, galdetetatik zein da gustatzen zaizuna. Eta esaten baizu, niri klasikoa, urdaiazpikoa eta gaztena. Bale, borduan hori ez. Beste bat. Gustatzen zaiz, zapore berriekin da jolastea, eta holako tama hori... Horregatik, nire bai gustatzen gauza berrixekin jolastea, baina azken nik ez dut geixen salduko dana. Zegia da, krepak, igual dultze aldera, gozo aldera, jota txokolatienak izango ziren holan geixen saltzen dienak, ez? Bueno, bai. Nahi dot. Bai. Eta gazi aldera, bestiak. Nik txokolate kreman dako, hementxe esniakin, esnia bota hotzat, osagai lehorren ostian, eta ontxe 6 gorringo. Gorringo bai botakotzat gurina urtua, hementxe urtuko dela apurtxo bat, eta gero gozogile krema bat izango bazan bezala, hementxe jarriko loditzen. Baina hasieratik osagai guztian nazita. Bai. Hemen ditugun gozogile krema beti bakizu, esnea berotzen dugu zaporea hartzeko, kasu enten txokolatearekin edo danakoarekin, eta gero arrautzak eta kanpoan dauzkagula, nazi diten dizkidu arrautzei, azukrei eta irinai, ez? Baina, hau izango zen, eta gaur egun gero eta gehiago ikusten da, nola da robot famatu hori temperatura eta irabiatu egiten dizuna, horren berzioa, hola da, osagai guztiak. Hasieratik nazi, bertan, eta berak egiten dizuna hartu, eta beroa eta mugimendua denbora guztian dagoenez, eta hori, gozogile nire euskal biliburu, agian munduko gozogile ezagunenak, eta beraiek hainbat eta hainbat gozogile krema egiten dituzte hola. Hartu nazi osagai guztia robotean, temperatura eman, eta 80 gradutan jarri, eta horrekin, plak, krema egin da izan hartu. Halata be, zabaztazu, ze zapore gaienduko zan gehiago, ez? Kakao, hautsa, txokolatia, eta... Igual kafia, kafia 45 mililitros aldatuko ditugu, izango da, ez da txokolate krema bat bakarrik izango, baizik da txokolate eta kafe krema bat. Bueno, kontua da, ez dakigu segun ze konzentrazio daukan, nik hauen daukan sekul entzun da, baina txokolateak entzun dut o irakurri dut. Konzentrazio bai hori, 170 marrata horrek? Ez, baina oltua daukatena, badago gizateria o pertsonen 130 doministukun einarazi egiten diola. Txokolate, bai, konzentrazio handikoa. Nipa naiz badaude batzuk, ez? Eguzkira begiratzen duzunean, ero argiari begiratzen dizunean, ni doministikoan ateatzen zait. Benetan, behitu fokotara. Ez, baina izaten modu gogoa, eta ez zait etortzen, gora begiratzen dut, eta azuz, eta ordan, alabak esaten, jaita jartzen duzun lelo arpegi bat, baina mundu hontan, plazerra ematen duten gauza gutxi daude, bat da, parranda zaudenean da, kreson pixaguri daukasunean, eta pixaikera zoazenean, horrek plazer handia ematen du. Parrandan espazoz be, pixaguri handia daukasunean, hori da. Eta bestea da, daukasunean hor, botatzeko eta gogo guztiarekin inor ez dagoenean inguruan, holan, gelditu gabe. Hori botatzeak, emate izolako askatasun bat, papalau, horre kaukasikoetan, pertsona kaukasikoetan, gen bat, 11garrena, justo, eta esaten munduko 130 eragiten diona, eta olakoak dauzkate,
Hau da, niri bakarrik gertatzen zait, gora eguzkira begiratzen duanean, gogoa baldin baduka. Baina batzu egiten die, kakaoa konzentrazio handia danean, baina ez dakit hau da, kakao hautza izan barko da, hautz hori sudurretik sartzen badero, horrek, ematen behar doran, ez dakit, pikatu imar du, eta hori botatzeko, hori espulsatzeko. Gero dago, beste bat, elikagai berezi batzu jatdakoan bebai ematen di hori. Nik entzut, kilikiliak itxotzasunean pertsona batei, batzui sartzen dakela... Doministiko nintzeko? Bai. Ba, hori da, emozioak intensoa direnean, izan ala, eta ez da sexua praktikatzen. Horre zu imaginatu... Eta doministikuz? Imaginatu, zu norbaitekin zaudela, Ze kuadro. Ja, bueno, jarraitu, ez? Baina hartu eta berarekin maitasuna egiten, eta bestea, asu! Ze fundamentu, ze serietasun gutxi, ez? Hore, serioa be ez da? Ez da, orduan, bueno, antza, baina, jena hau, 11. hori daukatenak, gertatu alda, nik esate izuen, niri bakarrik kakaoarekin da inungo hori, piperrotzarekin baita, piperrotzera ebiltzen badut hau, ez ehotzekoa, bestea fin-fina dauna potekoa, botatzen badio zerbaiti, horrek ere egiten dit, piperbetzak beba egiten da. Hori da, baina, besteak ez, hori, kakaoaren eta hori, bueno, azkenean, bakizu doministiko nitea, defensa modua da. Eta oian bikotian zauzenean besta? Ez, hainbaten ez. Ez dugu katarro eta holan daukanean olakoen bat bai, baina bestela ez, olakorik ez. Osondo, hementxe txokolatia, kendu ingotzat, eta hementxe su motelian jarriko gontxe, bau, loditzen. Beraz, esan dakoa, hementxe haukau esnia, kakao hautza, gorringuak, ditxugue bai, kakao hautza esadot, azukria eta hartu almidoia. Eta gero gurina. Bai, azkenean bota dizkiezu kosogile krema bati botatzen zaizkion osagaiak, baina beste modu baten. Hori da. Bueno, gurina nik ez dut botatzen. Nik gurina bukaeran. Bai. Nik sekula. Ba, gurina azkenean ematen dio, dirdira ematen dio, krema puntua, eta bukaeran kosogile krema induzunean, hartu, eta botatzen diozu, eta edan ikutu interesgarriten da, eta gehiago esango dizut. Robot horretako errezetan, gozogile krema errezetan, zebakizu errezeta batzu dauzkana? Justo, gozogile krema ez dutela sekulain robot horretan. Gurina dauka. Bai, betu. Bere errezetan gurina botatzen dio. Ana esaten bukaeran, ja inda dagoenean, kendu egiten diozu vainilla, ero kanela hotza, ero nahi duzuna, eta gero bota intxaur bat izaten dio 20 gramo erolan, holan ditzen zaio, gurin intxaur bat, berrindu, eta... Ni gustatzen zait, ni gurin zalean ez. Ni onartzen du gurin zalean. Ta norez? Bueno, bada, jende ez tala, Auskalo, amaikagarren genea esan dugu kakaoarekin. 10. genea egiten dienak, agian gurina ezin dute eta martorriari kolonia zapore hartzen dut, Hori bai, edo xaboiana. Bai. Hemen txegun martxan, hemen jarritxuko esku batekin hemen, eta bestiakin egin got, krepan orea. Krepan oreak, labo arrautza, bigorringo, 500 mililitro esne. Esne gaina, hemen daukat bai, botako tzau, gero azukrea, vanilla duna azukrea, gurina urtua bai, irina, eta hemen euskat urrak, honek hone die, urrak berrinduta. Bai, robot batean sartu ditut eta, bueno, egia da, almendra irina eta saltzen dala, baina urra ana ez... No berakin behar. Bueno, sal, ziur badagoela. Bueno, holako gozogintzako lanleku berezizetan edo, fijo baiet. Baina, bueno, normalian. Orokorren ez. Bueno, baina holako robot batekin, pero kutsia euskadun holako batekin errez mozten dute. Hori da, beraz? Bueno, ba. Hori ingot. Lehen galetetan, ez dizu eta aipatu, ez dizu eta dago bat oso famatua, galet sosiz. Oso, bueno, batzen dituena, hor, Bretainiako... bi gauza tipiko, bat galetak, eta bertako saltxitza bretoiak. Eta han, bertako futbol taldeak, bada omen dauka abesti bat, talde animatzeko, eta letrak itzulita hola esaten du. Izugarre maite zaitut, saltxitza kerpea, kiloka jango zaitut. Abestian, holako atal bat dago. Esaten, referentzien krep berezioni, saltxitxana, eta kiloka jango zaitudana, eta azkenean da, holako galet bat, non bertako saltxitxa bilduta daukaten, holako txakurtxo bero... Txakurtxo bero frantzesera da. Bretoia, bestela, Bretainian izan garenean. Bai? Ojo,
Handia oso bertakoa. Bertoiak dira, bai, bere hizkuntza eta... Mugimendu nazionalista... Bueno, hizkuntza esai oso nik frantsesa pixkat gutxi gora bera zerbait ulertzen dut, gutxi, gehiago sukaldeko terminologia, baina bertoiai entzuten nien, eta nien ez zer ulertzen, bat ere. Oso ondo. Hemen jarraitzen dugu guk, honekin, iau potoltzen dan edo estan, eta hemen esan dakoa. Ez nia, lehengo gaitxuko ditugu eseak dienak, eta gero joango gara osagaile horrekin. Orduan, hau, gero pinportak eta atalatzen bajatzu ez, azkenian hau irina da ez dago baetzen, gero, olako irabea gaiu batekin, listo. Nik esan, beti normalin, beti irabea gaioarekin. Dana, osare guztiak nazi, errexena da, bai. Eta gero garrantzitsua da, gurina bota eta oskailuan, ordu bete gutxienez eukin behar da. Ordu bete gutxienez. Eta gogen batetik bestera usten baduzu, kalterik ez, horre gorputza hartu desan, eta bueno, batzuk egin ditugu, txurienen, 10 urtean azkenean, krep batzuk egin ditugu. Krepak zien edo... Tortita, krepak zien lelena sukaldari xendako izaten dinak, ez? Lelenak ez da bora balisa? Bai, horrena, gurina botatzen sartaian, da gurina hori, lehenko gurina erre hori hartu, eta hori kendeiten da, eta hori sukaldarien dako, kako txartean, izaten da. Bueno, Frantzia aipatuta, eta ni frantzez kontuak eta aipatutan ulertzen duan apurra, nik anekdota daukat, Michel Gerard sukaldariaren jatetxean lanean egon itzela, 3 Michelin izar, 86an egon itzenan. Bat batean, sukaldari batek esan zian, zior, torri. Ez da kontatu izun zu inoiz. Jun eta jangelan, sukaldeko atetik jangela ikusten zen, ikusi nuen tipo bat, izara batekin, mailan jaten zerbait. Izarakin estalitan da, zertan ari da. Zer da bino. Eta, gero, ikusi, nik azaldu zidan, gu bageneukan errezeta bat, hori sukalde burua bakarrik egiten zuela, eta usan hortolan errederaz, hortolan, eta bertan da, euskeraz, berdantza miarritza, ez? Eta usan txori txiki bat, han guk foarekin betea prestatzen zuena, eta ezurrak eta onditura handia dago, dana txupatu beharra. Oso garestia da. Oso garestia dan errezeta bat. Eta zera, izatzeko saia dalako, edo... Ez, berezia da, eta gaur egun debekatuta omen dago. Baina lehen garai batean, honegatik ordaintzen zen astakeri bat, eta basegon bat zala armainak eran, ez? Kontua da, izatzen, harrapatzen dutela txori txiki hau bizirik, gero hartu, beste armainak erarako hori egiteko, hartu, gero egiten zana, kaiola batean usten zen, eta harta txikia ematen zitzaion, asteetan zehar, estalitan eta koipea hartu zezan, da bere volumena handitzeko, ez? Hartu, gero, egiten zutena zen, nik entzun da daukata, ez dakit, oegia dan, armainak patxarretan itu egiten zuten. Txoritxua? Bai. Bueno, txori bat jateko hilin barra, oioak ere hiliten dituzten. Baina, koitxaua, itxota hor. Holan egiten zala, entzun daukat, ez da egia da, baina gero bai egia da, beratzen jartzen zala, armainaken. Armaina patxarrean beratzen jartzen zala, eta gero, prestatzen zan, eta beti, izaran kontu horrekin, esan edukazio honekoa ikuste hor txupatzen dana da hori. Batzuk esaten zala, lotzak eta txori hori jaingoikoaren behirada zugandik kentzeko. Hori esan, dena txupatu egiten zalako, eskuekin jaten zalako, ez zalako utzi behar, ez zer, dena garbi, ez? Eta ez daizu guk hor, landetan zegoenez jatetxe hau, foarekin beteta prestatzen zen, eta nik, badakit entzun nuen, debekatuta daola, laro eta 19tik ero eizatzea txori hau, baina, ala ere urtero, milaka batzuk ero izatzen dituztela, eta ziur, jatetxere matean baino gehiotan, prestatuko dituztela. Eta, ikusten bazen honaten olako jatetxe batera norbait, jatetxe goimaiako batera, eta ikusten baduzu horran izara maindira batekin tapauta, ez dago menda infusioak hartzen, zuloak irekitzeko, baizik eta
txolarrea, ero... Eta ikusten badozu norbait, sukaldari batzuek ikusten badozue, sartagineko lehengo krepa hartzen, lasai, hori da, beti itxen dela. Eta guk segitxuan egin baina... Berez ez da guk bota itxen zan lehen, karo, egunero krepak egiten dituzunean, esatu sukaldarian aspertuta bukatzen dugu jatea. Bueno, ointxe, honei bisak ostera noia, eta segitxuan etorriko gara krepakiten, eta esan dako, hemen pinportak ateratzen dienez, hau eskenean, irina holan ondona zitsa egoteko, eta gure urrak, sartuko zau, kostutxo bat, eta eze Hau da, truko honek bexamelan dako ere balio dizu, bexamelan irin pinportatzuk eratatzen bazaizkizu, hartu eta lotzagabe, sartu eta birrindu zazue dana desegin arte. Ez da ezer gertatzen, Eta ikusi oso, 20 segundu bakarri die, honek bi prestaketak bai ointxe nahi ditut hotzak. Beraz, segitxuan etorriko gara, krepak itera. Vale. Hasi, zabaztazu. Eskua, eskuatean batekin, hori da. Eta krepak gero eta finagoak hobeto. Vale, gehiago eta oin zabaldu. Bueno, pixkat itxitxoa, baina hola. Eta oin itxoin. Vale. Pinporta batzuko lan zulotxoak azten dienean eiken, te gusten dozunean. Egon bar da, horrela gehiena, hemen ikusten da gordinagoa da hola, ez? Hemen gehiena egin da daunean, daulako burbuiatxoak, pixkanak azten dila eiken. Bai. Gutxi gora era, lehen, aurkezpenea esan duzuna, 45 segundu, 30 segun, gutxi gora era hortik, eta gero hor, bueno, tokatzen da pixat... Eskuak erretzia, Atzamar puntak, bai, bueno... Hor egunaz, lehena holan sukaldari izanako bigarren nabe bai, gure kastuan izango da. Gero hartze zaio eskua, hau dana bezala da, egitea, jutea egitean batzuk, eta bestela, bueno, nik laguma neukan, arek egitea zeula, latezeko guantea jartzen zituen, eta arek, bueno, ematen dizute, bai, sensibilidade puntu bat, badukazu, segor egun baude finak, eta horrekin buelta eman, da, listo. Zindu, jetxi temperatura, zematen dugu? Bostian dau. 6, txiko da. Zazpi. Venga, a ver. Bale, hau posik egongo da nesenarra. Hemendik altza gurti pixkat. Posik egongo da praktikan ibiltzen banaz. Nik tortitak asko, baina krepak, ez da garraiturarik. Ostra, nik aldean neukan. Nik aspaldi ez ditu dugu zi. Onna, Viteli, oso, onna. Erreinaz, baina merezi izakau. Te importa, hori ez da esaten, no? Detaile bat. Beste 45 Beste 30 segundu erolan, da, listo, egin da dau. Oin da kolore pixkat eman, da erolan. Atera, da, listo. Listo, ba. Aspaldi baiko zer ditu edan ikusi? Zer? Zuk ezagutu dituzu kanutilloak, bilbokoak. Bilbokoak ez dakit, notzien galdetu nungu ezin, baina kanutillo postrerako horrek olan... Finak ez, ostorearekin iten zena, garai batean gozogile kremarekin... Konoak? Ez, kanutilla zen, gaina esan, ostorea eta lodiak eratzen ziren. Nola da, atal... Ostoreak uste zen, zati loditxo basala, eta, bueno, olako tamainua gozogile krema izaten zuten barruan, eta gero, hautza, eta egia esan hori, bueno, azukre hautza gainetik, hori garai batean oso tipikoa zen aurkitzea gozotegi guztietan, eta gaur egun egia doin aspaldi ez dudala ikusi, eta nik, bueno, batzuk esatu dute galdu dala, bueno, ez dakit, Karolinak hor daude, palmerak txokolatezkoak hor mantentzen ditugu Bilbon, gero honek... Kanutioak esen zuk pantxun itxen zuen... Baina ez dira berdinak, ez da beste berdina. Honek dira ostorearenak. Nik egiten nuen holako... Hore ez, frigitutakoa, olio pila badaramana, eta hauek dira frigitu egiten dienak. Baina beste hauek ziren ostorearekin indakoa, ojaldriarekin alegia, eta garai batean, saltzen zituen, hor paraberen liburuan gainera, esaten zuten, 30 zentimetrokoak izaten ziren. Ostras. 30 zentimetro katxarro bat, olakoa da. Bai. Hori, platerera ateratzen dizute, begiratzen dizu katxarrore begitara, eta esaten dizute, txikito, hemendik bitako bat bizirik ez datarako maitik. Ni bakit, oso arroa naiz, eta burrukatuko nintzela berarekin, eta zerbait ingo genula. Baina, bueno, horiek desagertzear dago dela. Aspaldirik egia esan ez ditut ikusi. Hau izan da uste dut, lehen da bizikoaren sortea izan da, buelta ematera. Ez que erreitenaz, nik biot eskularu horrek zure laguna. Datezekoak? Igual izango da zuzenezko presioa, utzia zu kameratik kanpo batzuk egiten. Vale. Azkenean behar dugu mendi bat. Mendi bat diogu, baina, bestela, bota. Txokolatiak bilduko ditugu, eta holako biribilgi batzuk egingo ditugu, Hogei holako espajate datereten,
Xauna, xauk. Pazientzia. Txof. Zema guaz, ja? Bost. Lau. Lau bost. Batzu bai. Lau bost. Bikoitza dala, nahi dut esan. Bueno, krepak bost, ero, txokolatea. Hori da. Geik. Ez da onainoko atarako, baina, bueno, atarako die milorri batzuk. Biteli, hau, ez da izango asko jateko. Nahi dut esan hau astuna da. Hau izango da, irukitxo bat jateko. Hori da, eskerrak ero, isoski bat olan harina jarri dozun. Apaintzeko. Aira, mendik zenbat iruki aldozu atara? Irukiak? Sortzi. Tarda baten dako? Ostra, sortzi txiki egiak igual. Da, sortzi geruza jaten baitxuzu. Da, sortziko pixu bat jaten bozu, azkenean da, krep bat jatia bezala. Orduan. Bai, gutxienez, bai, Holanda. Orduan ez da gurot esan. Jaten dozu. Azkenian hemen 10 bat krep egin ditu. Bai, 10 bat. Nik usto baiet. Atarako ziela. Nik usto baiet. Olako pusketa batekin, krep oso bat sartzen ari gara. Eta, ia da, krepak badira holan zerbait. Neguan batez erolan ze gaina, beroa gorra atatzi zute egin berri, eta klasiko handi bada, txokolatero olako krema urtu oro bero batekin barruan, da... Eta Frantziara joaten zarenean... Tana zikintzen zarela gero, da... Frantziara joaten zarenean, eta aukie horrek sartaginak haundi-haundixak izaten dirak, bereziak krepak eta olako palatxo batekin, olan gurpiakin eta... Itzen dabiela. Hala ere, nik naiz eta oso krep zaleak izan, ez baza eta egunero krepak egitekoa, bueno, baina nik sartai normalarekin, ez dakit erosiko nuken nik krepak egiteko lako sartai berezi bat. Ez da berezi. Zer erabileko zu, nik ez dakit krepak egiteko eta zer gutxi gehiago. Honi, azukra utza gero gainetik bozteko digo lanek oso falta gara ze. Oso falta nik uste dut ez dala egongo, Ez. Laterbez bat? Bai. Mintxe, agian? Goitxu. Ondo, gaina geruzak oso ondo ikusten die, biteli? Bai. Jak, nik uste tamaina hau zala, hogeikoa larrei izango zen, ez da? Baina bitxu, hemen di barruti bai. Holan goxo-goxo geratzen da. Eta hori da jateko Holanda hobekien, baina gero mosteko eta garaian da, erresa bada oskaioan gordetzen badugu, eta ero ez dakit mikroin labean ero golpe bat ematen badiogu, ez? Baina... Baina ontxe, badaukagunakin, eta daukagun denborakin. Gero, ur batzuk bai, holan, ur batzuk, txokolate apurtxo bat gehiago, hautzian, azukria, bueno, ba. Kakao hautza gainetik botal ganean. Bueno, ez kakao hautza ez, gero doministiku niten du. Bai, bueno, piper beltza kanela. Egon zanelean erronka bat, jendiak lehen YouTubeko bidixotan eta itzen zala, kanelaren erronka. Baina hori oso eskutsua dala. Sartzen zabien, koiara osua, da gero jendiak hor botatzen zaben, dana. Bueno, hementxe, guk hau, ez dakizaretuko garen osua jarten. Koiaraka da bat sartuko du, krepak eta txokolate tarta. Eskerrik asko. Itu errez mosten da, azkenian biguntxua dien. Ba, eta inalen esan dizu, hau, epela jateko... Epena, eta zaretik pikatzen duenek, padre? Zego xua, Oso hona. Eta zelako ur zaporia, Bai. Ikutu bat ematen dio, puntando bat urrena hori, gustatu zaiti ideia hori, Oso hona. Bueno. Ba, lasai, gu txokolate kontuekin jarraitzen dugu, beraz, ez zaitezte urruti joan, Gozo-gozo guaz gauda. Txokolate krema gaietekin. Eta horrela esan da, bueno, takit, ematen du txokolate beroan, da ez. Ingo duguna, ganatxe bat azkenean, esne gaina jarriko berotzen, irakiten azten denean txokolatea botako diot, ez azukrerik, ez gurinik, ez patxarrik, ez ezer. Errez. Urtu, katiluetan jarriko dugu, ostutzen, eta ero gaieta batzuk errez ingo ditugunak. Bueno, errezegia da, baina zuek zei gurekin, eta intzazu etxean, benetan goxua eratzen da. Esne gaina berotzen jarri, txokolatea birrindu, eta esne gaina irakiten hasten denean, urtu txokolatea bertan, eta ero katilu batzuetara atera, ordu terdiz, oskailuan gutxienez.
Gaietak egiteko behar ditun osagai guztiak irabiagailuaren ontzian jarri, ondo nahasi, gero bi paperen artean luzatu, gaieta itxuran moztu eta laberatu 12 minutu 175 gradutara. Atera eta zerbitzatu gure krema gaietez lagunduta. Orduan, bueno, hau da oso arreza, benetan. Ez negaina, txokolatea, desekin, katiluan, eta zoragarri geratzen da, holan kuiaraka jateko, bueno, ikusgarri geratzen da zerbait. Orduan nik ingo dana, berotu bitartean jarriko dut, ja, hor listo daukate raketarekin, palarekin, gure irabiagailua, ero bestela eskuekin inalduzue, baina nik gaur alpertuta etorri naiz, orduan, bueno, gailua daukagunez berak lan indezala. Ez dutzu inobesek epaituko, zula zai. Gurina pomada eran, bertan, gero azukre hautza, hemen kakaoa eron nahi izan ezkero txokolatezkoak egingo nahi juzke, arrautzaten gorringoa, eta han, eragio mutil aurreko danbolin hori. Ondo. Eta txokolatia erabili bezun hontan, kontakotzut, Euskal Herrixan egin marketing estrategia igual originalena txokolatean inguruan. Bota. Eta hori da Agirre txokolatiak inzauena. Bertan, 20. mende hasieran basaren Teodoro Agirre, zala, bertako markan jauna, lehendakari Agirreen aitza izan zana. Bai. Eta eramatez ditxun Begoñako Elizara, baina gainiko festetan urbiltzen zan edo zeini Elixara, txokolate holan tabletak ematen zitxun doainik oparitu iten zitxun. Eta jende engantzatu egiten zan. Txokolatera, erligiora, bate daki, ze sorpresa izaten zen, ze egunetan. Osa, etzan bakar, ezan, ez dakit. Abuztuak 14an beti ez. Ez, bera nahi zuenean agertzen zen. Hori da, eta bertan eramaten zitxun txokolate pia bat gainera, fabrikako langile dana joan bizien aralanera, ze, 1907 hasi zen hau itxen, eta 13an 20.000 tableta banatzera heldu ziren. 20.000? 20.000 tableta. Orduan, danok pueten ziela ara Elixara, eta jendia oso fededuna zanez, gaur egun ez da funtzionatuko luke hainbeste, Elixaretan egia esan. 20.000, igual urte batien, eta ezkenean gaia jende berdina emango zutasun. Bireli, zuk uste dut, ni pentsa betu, Elizandako ez da marketa intxarra Elizandako, zagian jende gehiago hasiko zen Elizara joaten esaten, noizean behin agertuko dira hemen txokolatinako oparitzen, ez da gize txokolateikoa. Agian jende gehiago animatuko zen. Hori bai, bere egunean marketing hona izan zen, eta 1906an altzekakon pilula napolitarra deitzen. Txokolate tableta horrai. Eta, hori, arrakastatxu. Gaur egun ez dakinik txokolatia, baino apurtxo bat geixau biedan jendia Elixara hurbiltzeko. Baina, alatabe, gaur egun olako estrategiak itxe uste bai. Bai. Beraz. Baina, batzutan, dirua galdu egin behar da, gero irabazteko. Bai. Orduan, bere zentzua basaukan horrek, Hori, supermerkatutan eta denda batzutan egoten dio horre probatzeko eta emoteko. Nik hori beti hartzen dut. Ni lotza bote, nik ez. Lotza? Ez eskerrik asko. Baina hor, eskein itxautzu eurak. Ez nehain irakiten. Baina... Lotza taper bat eramatia eta hor betetzea, baina... Patri, ni ez... Neskiak esaten botzu, neska bat izaten ba, neskiak esaten botzu. Mutila, berda. Nahi oso? Ez? Eta gure badozu benetan? Baina, a ber, ez dakit, baina hori da, azokak ez? Oin, handiena gona izan azkena, San Blasak. San Blasetan berdina egiten dute. Postuetan daude, gaztapusketak. Eta horrelakoak, estia usten dizute probatzen, eta probatu, eta nik beti, ez da, lotzako, beti danei ez ezaten dit. Egisa da, olako postutan eta, zenik supermerkatu baten, normalien ez da jabia, bera, produktuan jabia, eta izaten da, olako, azafato bat, edo azafata bat. Langile bat, kontratatu dutela horretarako. Baina, ferixetan izaten da, ekoizlia, probau nire gazta, probau nire nik egiako estixa. Orduan, nik, baldin badakit, ez totela erosiko, niri lotzen bate oztona da... Hori da. Emon gazta probateko da, bestia da, eta urdai azpiko apurtxo bat, eta zehosea gaiburuzu, ez, agur. Hori da. Horrek bai emote oztara lotza, hor, uretza dutzut. Argi basadoz, erosiko duzula, orduan, baina ala ere, nik ez bai, badakit gozo gongo dala. Baita ez diet hartzen. Hemen ikusi duzu, irakiten hasi da, oin, txokolatea egitu diot, eta behin urtu danean, hemen garrantzitsua da beti bueltak eskerretara emotzea. Bestela moztu egiten da. Patri, oin ja!
Baina ondo geratzen da, holan espezializatu egiten duzu, eta esaten duzu, bai, ze hone bestela, hau da, ez da izu, ura joten danean, bueltak anola joten danean, beti esaten dute, bueno, ez dakit hori egia da, baina... Baina batek esan dutzunez, ez? Eta polita geratzen da. Hemen ja badoa pixkanaka batzen, Oso no. Kontua da, urtu zaigunean, hartu, eta beteko ditu olako katillotxu batzuk. Oso no. Eta honek behar duena da, hoxe, gutxi gora bera, ordu terdi gutxienez oskailuan bai. Eta gero, bueno, atera, eta prest dago jateko. Nahi izan ezkero, fruta tal batzu gainean jarri aldizkigu, esne gaina arrotuta, nahi duguna. Oso ondo. Itxoin behar duguna hori trinkotu arte, trinkotuta honean, etorriko gara, lusatzen paper gainean, eta gero hemen daukat. Smile! Gaietak honekin moztu, eta ero, ingo dio olako irriparre bat, eta hau izango da, zigilua gure gaietena, baina aurrena, saundu batzuk, zeituen gatoz. Smile! Baina nik badukot sweet eta love. Baina Albertok ze esaten du beti. Smile. Bueno, txiste barne txisteak. Hori da. Hori hemen jarri, beste papel hau hemen ere gainean jarri dut, ikusten da. Bai. Horrekin ondo arrabolarekin lusatu, eta oin, bueno, amitxe, aukerak nahi dituzuenak, jartzeko, zer intzu diez berdinak? Love eta sweet, badauz. Sweet zer da, gozoa? Sweet da gozoa, eta love da maitasuna. Eta smile? Smile barrea edo... Irrifarrea, irrifartzu ero. Smile ez dasunean da, norbaitxi ba, eizu barre. Batzuk, argazitxak atarateko patata eta esaten dabe. Edo gazta. Edo gazta. Bai, bueno, nik patata. Patata, bai, honena patata. Eta hori zati ikien da, goa ez egoteko lan? Bai, baina, imaginau, patata... Ez da oso... Ja, Ez? Ez da. Bueno, erakutsi nizun lehengunean ze argazki aterazian Alberto niri hemen holan egiten, ez da... Baitu, ez dakit, Instagramen jarraitzen dozuen txorieneko kontua, bestera bakitzue, Instagramen sartu eta abildua txorien, bertan aldozuzue jarraitu. Baina ikuste dozue, zuek txoriene ikuste dozue normalian. Baina beti begiak itxita dauzkagu. Bai, mugimenduan, asko zue ederragoak garaze. Alberto kataratzen dauzkun argazkixak, eta hor jartze ditxunak? Bai, benetan. Eta betira ateratzen izkigula 3 ero 4, eta dena begiak itxita dauzkagula erolan zerbait arraro, bitxia da, Beti esan bideu, patata. Horrako zeus, Ez dakit, bai. Bueno, kontua da, beti harrapatzen gaituela eskure aldarterik onenarekin, ero, ez dakit, agian argazki kamera izango da. Zer gaina, Alberto, ez daukugu, telefonoarekin ez dikugu ataratzen, daukar argazki reflex on bat, horrekin atatzen dizkigu argazkiak, oso profesionala da. Zuk ustez, Alberto, edo bere garaian, egongo ziela barkillo saltzaiek? Ba, ez dakit euskalo. Bai, bai. Horrek, 19. mende bukaran da 20. mende hasieran basauzen barkillo saltzaiek, da izaten ziren umiak eta nerabiak eta joaten ziren olako sorizko joko batekin, erruleta bat izaten zala hemen gainien. Bai. Eta orduan, jendiak, esan barkilloak saltzaitxustela, imaginau, euro baten 5, ez. Da, jendeak jolastu itxen zaben, eta irabazten bazaben joko horretara, barkilloa tokaten jako. Baina bestela, ez. Zuk ezin zinun erosi da, irabazi. Irabazi marzen ikuen, Bai. Gero, umien kontua, umieia, ez dakit, eskolara joango ziren, eta hasi ziren, helduek eta negozio hori eramaten. Beti hori nik ez ditut ezautu, ez. Bueno, Patri, 175, 12 minutu, ez dira gorritu behar, nahiko txuriak eratzen dira, gutxi gora bera olako zerbait. Olako, klak, nabaritzen da. Eta hauek, gogortuta, horrelako zerbait. Olako, arrautzesne bat izango bazan bezala, txokolateskua. Bai. Texturian, holan izango da? Krematxua. Eta hemen, asmoanik, hemen ingonik apurtu ingonik olan gainetik, eta, argazkirak horrela jarri aldugu, baina jateko nire asmoa zan, hartu holan, eta koiara bezala erabili. Eta koiara bezala, hau erabili. Oso ondo. Hau sartu hemen,
Eta hauek izango ziren gure txokolate katilutxoak galletarekin. Eta ez da beroa, baina bai jaten da berdin-berdin. Bustita alegia. Oso, no? Orduan esan dako hau koiara bezala, ez? Bai. Baina horrena galleta gabe, jan txokolatea bakarrik bat. No, aha, oso, dana barrura. Horrela. Galletarekin zemuz. Eta kontutan euki, txokolatea garri dela euneko 70-koa. Ez dio bota azukrerik ezer, baina krematxu geratzen da. Ez da ubiar. Oso goxua. Ez da gaza. Bai, goxu baietz. Bueno, malagunok, honekin, astea hoi inauguratuta geratzen da, eskerrik asko horri izatearen, eta bihar martitzena, eta beti bezala, beste biherrezta, goxo, iturrita, bitali, eta zoriene. Agur! Agur!